Non ote daude hauek? Idearik ez. Gaur geratuak ginela bazekiten. Bazen orduan. Iepa, barkatu, baserritarren banaketa eguna. Batekin egon eta beste batekin egon eta azkenean denboa pasa. Oantxe hasikoa, Bueno, por cierto, mira zen olako produktu. Letxue bikaine. Bueno, eta gazta? Ze pena, Online ezin duzuela usaindu, Bueno, txistua hartu eta oantxe nator, Prest.